Ez nire kasuan nahi nik uste oso garbi komunitatea. Ulertuta berdintzea feminismoa momentu batean, izan daiteke beste momentu batean ezker abertzaliko lotura bat, oso garbi pertsonaren arabera, momentu batean izan daiteke kultur ikuspegi bat, baina nik oso garbi ikusten den nirekin momentu batean komunitatearen irudia, ideologiarena batzuentzat eragin duela, bai, izan feminismotik, izan bestetik. Eta kultur ikuspegiak ulertzeko moduan. Baina iruditzen zait, ez da, esaten zuen emakume bidearen eta bar, nik hori ikusten dut eta nik iruditzen zait, hori izan ez banu oso zaila. Eta pentsatzen dut beste batzuengan, Mikel Aierre bat, pentsatzen dut adibidez, iruditzen zaidana hiru hauetako batean kokatzen ezen pertsona bat, iruditzen zait, benetan zaila duela legitimazioa, baina, igual oker nago, baina lehenengo batean iruditzen zait, azkenean, talde batek, berdintza formatutan, legitimazio mota bat, talde horret duen legitimazioaz, zuk eramaten duzula motxilan, ez dela zurea, horri batean. Bai, konforma nago zen uste azkenean, hori epatzen dut ere, legitimazio efektua beti dela bikoitza, zuk izaten duzunean zerbait ona dela, eta zu hori ona dela jakiteko bezain listoa zehala, edo hori jakiteko bezain irizpide estetikoa dituzula. Orduan, asko urte hauetan desente ikusi ditut, prakritikoak bilatzen dutenak testuan bertan idazterako orduan, konplizidadea idazlea, kritikatzen duten liburuaren idazlearekin. Inkluso kasu batzutan, estiloa bera mimetizatuz, kritikatzen dut belunaiaz arkaetzen horrena eta kritika da, ematen du, ez dakit, apendize bat liburuarena, edo esaten dut kritikan bertan idazlea nire laguna dela. Eta hori topatzen, badaude, orduan. Zergatik hori bilatu nahian, nolabait idazleari aterazuke zuretzako kapital simbolikoak. Eta askotan gainek ikusi deten beste estrategia bada, norbera egura legitimatzeko modu bat dara esatea ni ez naiz kritikoa. Eta hori pixat paradogikoa da, deigarria egiten zait, nola astero kritikak egiten dutasuna batek esatea eten gabe, baina hau irakurle baten iritzia da, hau ez dakiz zer, beste batek ez dakiz zer esango luke, kritikoek ez dakiz zer esango dute, baina idazten ari iztenan kritika bada, orduan nolabait kasi eskizofrenia hori badagoela, kritika idazten ari zera, baina zuetza kritikoa eta inkluso kritikoak besteak dira, kritikoa lotzen dalako baita ere nolabait boterearekin, instituzioarekin, unibertsitatearekin, eta ez gu beren esan idaztunak, gaur egun igual hori aldatu da, baina horren lekukotasunak baiteko bat dut, eta zentzu batean paradogikoa bintzat bada. Eta beste kontu bat, aipat dituzun taldea eta kapitalaren kontu hortaz gain ikusot kritika negatiboek ere emate dutela legitimitatea. Emate dituztela zaila dela eta ez dezula segurazki ondoen kajatzen eta norbait esaratuko zaizu eta igual idazleak idatziko dizu gutun bat edo dena delakoa, baina zure izentxoa egiteko ere, inork ez duzu esaten zerbaiten aldeko kritika egiten duzunean, kritika hona. Dizena oso ondo, ez dakitzenekin sartu zehalako, normalean pribatutik, edo iruditzen zait, horrek emate izula, nolabait, hau da, kritika negatiborik ez bali dago, kritika positiboen efektibidadea ere zalantzan jartzen da zentzu baten, bestela publizidadearen pareko talde izan daiteke, valorazioa mugatzen baldin bagea. Nik parte osnekoan bat ere argi nola hori ideia aldako horrela dazkat kontu hori buruz eta oso ondo digatu dituztu, egiten dizut horrela pizna pelota eta horrela kapital simboliko eskuratzen dut. Nik beste alde batetik zehatuko nioke ez netzako, claro, zeren, eta lehenko puntuko Twitterren kontuarekin lotuta neurri batean ez. Zeize puntuta daño, ez gehan gauzak nahasten ari kritikari buruz, hori, hau da, azken finean oso muga permeableak dituen kontu bat dela ez kritikarena ez. Eta notzako legitimazio zaharra, soinua zaharra edo incluso zaharmindua izango dela, baina netzako
legitimitaterako, niretzako kritikari bat legitimitatea irabazteko nire aurrean irakurle bezala, nik uste etika aipatuko nuke alegia, ez? Abisatu dut, zahar itxura izango zuela, soinua izango zuela honek, ez? Hau da, nik uste dut geroz eta gehiago jotzen dugula askotan hori kritika eta propaganda nahastea, ez? Eta hori da nik uste eta ebitatu inbarko litzateken zerbait, bi genero ezberdin dira, ez? Hau da, ni etor naiteke Ibonen aurkezpenera eta esan liburua oso ona dela, oso ona delako, ez? Baina, supuesto, sekula ez dut idazten dudan testu hori horren gainean kritikatzat salduko. Eta hori egiten da geroz eta gehiago. Alegia, ez? Aurkezpen testuak berak kritika bezala agertzea esate baterako. Eta nik uste dut hor nahasmen horretan niretzako galtzen da legitimitatearen puntu bat esate baterako. Horregatik esan behar da nahiko garbi zer den, eta bueno, en fin, kritiken hemerotekan repasatzen baldin badituzu horrelako sorpresa batekin baino gehiagorekin aurkitu egiten zera, ez. Orduan niko uste dut ere egon behar duela, hau da, en fin, ez, lagunari ezin diozu kritika bat egin. Laguna delako, zuzen ere. Osea, hori